Atzaldeon, da eskerrik asko ona etorri zarien danoi, herritarroi, ordezkariei eta baita komunikabideei bebai. El acto se va a celebrar en euskera, por tanto, si alguien necesita el servicio de traducción simultánea, que se acerque a la mesa de ahí y se le traducirá en el momento. Arrasateko marka berria orkestera etorri gara gaur. Baina, Arrasate marka bat izan leike? Zer da marka bat? Marka batek proiektu baten izena, nortasuna eta asmoak biltzen ditu. Eta guzti hori, irudi baten, ikur baten islatzen da, logotipoan. Gaur arte, eta azken 30 urteotan, gure herria ordezkatzeko, armarri hau erabili dugu. Eta primeran ordezkatu gaitu. Hemen, zein kanpoan. Baina, gauza guztiak bezala, eraberritzeko ordua be iritsi da. Zergatik? Ez garelako berdinak, garai eta erronka berrietara egokitu behar garelako, gaurkotzea tokatzen zaigulako, baina ez itxura aldatzearren edo diseinu joerekin bat etortzeagatik. Egingo dugula hori ere. Marka bat, itxura edo irudia baino gehiago da. Sakonagoa da. Markak, izana, izena eta asmoak biltzen ditu. Nortasuna da. Proiektu baten sakonean dagoen guztia. Esan dugu marka ez dela irudi bat bakarrik, baina irudia lehenengo inpaktua ere bada. Horregatik, gaur, atzeko aurrera hasiko gara, eta zuzenean irudia erakutziko dizuegu. Zertarako, bakoitzari zer iradokitzen dizuen pentsarazteko. Hementxe daukazue, marka berria. Txalotxo bat, igual. Momentua hau. Irudi hau, hausnarketa batetik sortu da. Gure buruari zer garen eta zer izan nahi dugun pentsarazteko ariketa bat izan da. Eta horretarako, herritarren laguntza izan dugu. Esparru ezberdinetako herritarrekin elkarlanean egindako emaitza bat da. Eta hortik, kontakizun bat sortu da. Marka berria definitu eta sostengatzen duen errelato bat. Irudiaren zergatia eta nortasuna azaltzen duena. Marta Izagirretan MSD zuen laguntza behar dugu. Arrasaten, badakigu ateak zabaltzen, baita hormarik sendoenetan ere. Horrelako ateak zabaltzeko lan asko egin behar da. Eta Arrasaten badakigu lan egiten. Lantokietako lan horretan ere bai, baina elkarlana sustatzen dutenetan ere bai. Euskararen aldeko lanetan esate baterako. Gure historia aberatsean erakutsi dugu lan egiteaz gainera, badakigula gozatzen aisialdiaz, lagun arteaz, musikaz, naturaz eta kirolaz. Badakigu suak eztitzen eta dragoiak mantxotzen. Badakigu eskuzabalak izaten eta kanpotik datozenei ateak zabaltzen. Badakigu asmatu gabeko egiturak eraikitzen eta herriaren zerbitzura jartzen. Badakigu mondragoe izaten eta Arrasate bihurtzen. Badakigu beste herriekin eta munduko kideekin elkarlana sustatzen. Harro egoteko moduko herri bat daukagu. Eta itxurazko herri polit bat baino, nahiago dugu barrutik bizigarria den herri ireki bat. Baditugu portaloia eta bestelako ate historikoak. Baina guretzat, batez ere, herritarrak harremanetan jartzeko pasabideak dira. Izan ere, Arrasate diogunean, ez da toki bat aipatzen duguna. Herritarrok osatzen dugun komunitatea baino. Gure herria etxe izatea nahi dugu, eta teilatu bat jartzea guztiak babesten dituena. Eta hormak ere bai, bertan gure egitasmo guztiak eraikitzeko. Elkarteak, hezkuntza zentroak, kirol klubak, adinekoen egoitzak, establezimenduak, enpresak, era horretan
Arrasatear aurren, gazteen helduen eta adinekoen etorkizunari ate berriak zabaltzeko. Arrasaten, aitzindariak izan gara askotan, ez arrokeriagatik, herritarren ametsak gauzatzeko modu bakarra zelako baino. Eta beti taldean egin dugu. Gure arbasoak burdina lantzen hasi zirenetik, kooperatiba eta ekimen berriak sortzen jarri ginen arte. Bihar ere egin beharko dugu. Etengabe berrasmatu beharko baitugu gure herria. Arrasatear diren eta izan nahi duten guztientzako ateak zabaltzeko. Halaxe jarraitu nahi dugu Arrasaten, ate berriak zabalduz. Eskerrik asko, Marta eta Ane, ederra izena. Arrasatearrok badauzkagu guztion artean partekatzen ditugun balio eta erreferentzia batzuk. Adibidez, portaloia, arkuak, tragoia, langileak izatea, giltzak, udalaitz, ekintzailetza. Gehiago ere badaude eta marka landu dugunean, horiek guztiak izan dira kontuan. Ondoren, guzti horri forma eman eta etorkizunerako bidean lagungarri egingo zaizkigun 3 osagai prestatu ditugu. Irudia, kontakizuna eta leloa. Leloa, ate berriak zabalduz. Arrasatearron bidegile izaera, ekintzaile izaera aldarrikatu nahi dugu. Irekia da, belaunaldi, jatorri eta arlo ezberdinetako aukerei ateak zabaltzeko egina. Eta herritarrei, zuei, gonbidapena egiten dizue, zuen inguruaren eraldaketaren parte aktibo izateko. Irudiak, zabaltzen den ate bat iradokitzen du, eta ate batek esanahi asko ditu. Irekiera, ongi etorria, argitasuna, bide berriak, herriko arkitektura ere gogorarazten du. Bi arkuk, elkarlana eta inklusioa iradokitzen dute. Eta, buelta ematen badiogu, dragoien eskatak ere badira, guretzako hain garrantzitsua den ikurra. Ikurrak, esanahiak eta iradokizunak alde batera utzita, Arrasatek nortasun hau badauka, eta izan badu, bere herritarrei esker izan da. Horregatik, eta zuek zaretelako marka honen oinarria, zuei emango dizuegu hitza. Arrasateko elkarte eta eragileoi. Zer da zuentzat ateak zabaltzea? Rugby taldearentzat izango da lehenengo txanda. Jabar Harriaran, rugby taldeko ordezkaria. Zer da zuentzako ateak zabaltzea? Zalde hon. 3 minutu emunduztie eta orduan 3 kontzeptutan zehatuko naz laburtzen. Guk arretetik zela ulertzen dugun ate berria zabaltzea. Ez dugu ulertzen edo ulertzen dugu kirola, zelabait kiroldegi batetik kanpo boitzen den zehose, edo kiroldegi batetik kap boitzen den bizi eredu bat moduan, ez? Ulertzen dugu garapen personaleako espazio bat dela, eta garapen personala esaten dugunean da garapen emozionala garapen integralari dagokitzo nahi. Eta esperientziak erakutsi duzku zelabait hor garapen fisiko horrek garrantzia gutxi daukola bestiakin konparauta, ez? Eta orduan saiatzen gara zelabait persona bakoitzai emuten bere garrantzia berak behar dauen garapen horretan, ez? Bigarren puntua, saiatzen gara, edo ulertzen dugu, baloretan esteko espazio bat moduen. Errespetutik, konpromisotik, eta talde lanetik, gizarteko erronkekin konexioan beti, gure dugu izan, zelabait, talde bat eragiten dauena, herrixan, eta saiatzen gara hori transmititzen gure jokalerixo, gure taldean. Eta hirugarren, ulertzen dugu, komunidade handi bat moduen Arrasate Rugby taldea, ez talde eta azpitalde ezberdinen klub bat moduan. Guretzat kirol helburuak ez die lehentasuna, persona eta taldia die lehentasuna, eta ulertzen dugu zela baita nontzako aukerak sortuko dituen, edo eskainiko dituen kirol eredu bat moduan, ez? Ulertzen dugu Arrete. Eta orduan hor, aman taldia, inklusibo taldia, eskola. Emoten dut garrantzia asko gure arteko saretziai, gure arteko elkarlanai, pertenentzia sentimendu horri,
Eta uste dugu kirolak ate berri asko alditzuela zabaldu hainbat gizarteko hainbat erronkei, izan aniztasuna, jatorri, erligio danalakoa, izan euskeria, izan feminismoai, eta impactu handixa aldauela lortu gizartean bertan, ez? Eta uste dugu hor elkarlana importantia dela, kirol klub ezberdinen artean, eta hor atiak zabaldu ez, atiak apurtzeko dauko, eta bestelako gizarteko beste eragile batzukin. Eta bueno, gu elkarlaneako prez, atiak zabali dauzkeu, así que, hoxe. Eskerrik asko Jabar. Oin Idoia Peñako bai igotzeko gonbidapena. Idoiak 30 urte luzeko ibilbidea du kooperatiba munduan, eta horietatik 25 Mondragon Unibertsitatean. Zuria da hitza, Idoia. Bueno, atzalde on guztioi. Ikusi dauen moduan irudi eta lelo berrisa dauko Arrasatek. Indarra daukien bi hitzez osatutako lelua. Baina elkarren onduan jarritzan nik esango neuke hori baino gehiago islatzen dauiena. Arrasaten zer garen irudikatziaz gain izan nahi duena be adierazten daudialako. Eta nire alorrera torritxe, hezkuntza, ikerketa eta berrikuntzan be ateak zabalduz leluak esan nahi garrantzitsua dauka. Ateak zabaldu behar ditugula esaten dugunien ez gara sarbide fisikoaz bakarrikari. Ezagutza zabaltzeaz ari gara, aukerak zabaltzeaz, bihotzak zabaltzeaz. Eta horixe da, hain zuzen be, Arrasaten iraganian inizan duguna. Hezkuntza entitatiek, kooperatibek, enpresek, mota guztietako elkartiek, ateak zabaldu ditugu eta etorkizunien be horretan jarraitzu behar dugu. Euskarazko prestakuntzari ateak zabaldu dotzeu. Hizkuntza bat ez baita komunikabide bat bakarrik, sustrai bizia baizik. Euskaraz estea, askatasunean estea da, garenetik etorkizuna ereitea. Ateak zabaldu dotzeu guztiontzako hezkuntzari, diskriminatzen ez dauen eta baztertzen ez dauen kalitatezko hezkuntzari. Gure lurrarekin konprometitutako profesionalei be zabaldu dotzeu atia. Etorkizuneko erronkei erantzuteko prestatzen jarraitu behar dauen pertsonei. Eta behar bada garrantzitsuena, atea zabaldu dotzeu luzaruan itxita aurkitu dutenei. Kanpotik etorritako pertsonei, baliabide gutxiko pertsonei, familixei, aukera bat behar zauien gaztiei. Guztiei aukera eman dotzea Arrasatek. Badakigu formazioa dela bideak zabaltzen dituen giltza, zabaiak apurtzen dituena, norabideak eraldatzen dituena. Ateak zabalik ezten dauen komunitatea izan gure dugulako, aniztasuna bezarkatzen dauena, berrikuntza zelikatzen dana eta gure sustraiei ukoinbarek etorkizunari beldurrik ez dutzon komunitatea. Eta horregatik, oin inoiz baino gehiago, ezagutzari ateak zabaltzen jarraitzu behar dugu. Ausardiaz, apustuen ikerketaren alde, berrikuntzaren alde. Hor dauelako gure indarra. Ezagutza sortzen badugu eta gure enpresei transferitzen badiegu lortuko dugu haien lehiakortasuna eta garapena bultzatzea. Eta horrekin, aberastasuna sortzea. Aberastasun hori modu justuan banatzea nahi dugu, guztion bizitza hobetzeko, gizarte ongizatea areagotzeko. Eta azken batian, gizarte indartsuagoa, solidarioagoa eta prestatuago bat eraikitzeko. Beraz, jarrai dezagun ateak zabaltzen hezkuntzari, hezkuntzaren ateak irekitzen ditugunean, ezagutzarenak, lan duinarenak, berrikuntzarenak eta batezbe biharko ateak zabaltzen ditugulako. Eta Arizmendiarrietaren bi esaldirekin amaitzia gustoko jaten, nolabait uste dotelako laburbiltzen dauiela, 3 minutu hauetan zehar transmitiruten saiatu nazen mezua. Arizmendiarrietak Mondragonen ate asko zabaldu zituen aukeraz betetako etorkizun baterantz. Eta era berien Arrasateko kooperatibismoak eta kooperatibek munduko ateak zabaldu dotzo Arrasateri. Beraz, on Jose Mariak zion bezala, jakintzak askatuko zaitu eta mundua ez zaigu eman begiratzeko, eraldatzeko baizik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oin holtzara igoko da, gaurko Arrasatearri, hemen hona igoko da Arrasatearri gaztiena. Saharar komunitateko kidea da, eta aktiboki parte hartu izan du Saharar herriaren aldeko ekimenetan. Jaso dezagun, beste txalo batez, Foitzi Mahamud. Kaixo, arratsalde on guztioi,
foitzi naiz esan dauen moduan eta egindako galdera erantzungo dut nire ikuspuntutik. Niretzat, aniztasuna ate berriak zabaltzea da aukera ematea elkar ezagutzeko, elkarrekin eraikitzeko eta elkarri leku egiteko. Arrasaten, aniztasun handia du, eta hori ez da arazo bat, aberastasun bat da. Arrasaten bizi den pertsona orok badu lekua hemen, izan sahararra, marrokarra, errumaniarra edo boliviarra. Ez da beharrezkoa jatorri bertokoa izatea herritar izateko. Arrasaten bizi dena arrasatekoa da. Eta hori, onartzeak egiten du gure gizartea bidezkoagoa eta osasuntsuagoa. Aniztasun hori baloratzeko, ordea, ezinbestekoa da pertsona guztien giza eskubideak bermatzea. Etxe bizitza duina, hezkuntza, osasuna, paperak, aukera berdintasuna. Ez da nahikoa ongi etorriak zarete esatea. Eguneroko politiketan eta jendartean ere errespetatu behar ditugu eskubide horiek. Hori da ate berriak zabaltzea, guztientzat berdintasunez irekitzea. Sahara eta Euskal Herria bi herri gara, bakoitza bere testuinguru historiko eta politikoarekin, baina biak ere nazio izaera aitortu gabe dituzten komunitateak. Urte luzez, eraiki da bien arteko elkartasun harremana, oinarrituta justizian, eskubideen defentsa eta herrien arteko begirunean. Euskal Herritik askotan adierazi izan da Saharako herriari babesa, bai elkartasun saretatik, bai erakunde publikoen aldetatik ere. Testuinguru horretan, aniztasunean, ate berriak zabaltzea esan nahi du, baita ere elkar aitortu eta errespetatzea. Eta herri giza eskubideen defentsa elkarri sostengu eskaintzea. Horrek sendotzen du gure gizartearen oinarri demokratikoa eta indartu egiten du bai norbanakoei, bai komunitateen arteko kohesio eta elkar ulertzea. Beraz, niretzat, aniztasunari ate berriak zabaltzea da pertsona orori aukera eta errespetua eskaintzea, jatorria edozein dela ere. Eta batez ere, elkarbizitzatik, elkartasunetik eta eskubideen defentsatik herri sendoago bat eraikitzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Jarraian, Eider Etxebarria egoko da. Bizipoz kooperatibako sortzaileetako bat da, eta pertsona nagusien parte hartzea sustatzen du, jubilatuen elkarte eta erakunde ezberdinekin. Txalo bat Eiderrentzako. Eta bide batez zorionak jaso dozun sariagatik. Belaunaldien arteko harremanak era naturalean sortzen dien gizarte bat eraikitzeko, ezinbestekoa da adinkeriarik gabeko gizarte baten bizitzea. Azkenean, adinagatik diskriminatzen danean, gizartean, adintarteko etenak sortzen die, horrek ekartzen dau elkarrez ulertzera, belaunaldien arteko ez elkar ulertze hori sortzera, gatazkak egotera eta etxaiak ez da zen lekuan ikustera. Orduan, ezinbestekoa da, umia garenetik, txiki-txikitsua garenetik, adin desberdinetako pertsonekin egon, denpora pasau, eta gehien bat bizipena konpartiru, helburuak, ikuspuntuak, eta hori, elkar bizitza bat euki, bizikidetza bat sustatzeko. Arrasaten, eragile asko gauz, haur, gazten, erabe, eta pertsona nausisekin lanian, eta gauza politx pila bat itxen die, kontua da, proiektu edo ekimen puntual horrek, proiektu integral eta bateratu eta oso batera pasatzea basalto oso politxa izango zala. Erronka bate bai, baina oso salte politxa. Adibidez, Arizmendi ikastolak, ondala gutxin dau, proiektu bat aurrera eman dau, intergenerazionala, eta hasi da bere lehenengo pauso horrek ematen, eta guk eukidugu aukoria proiektu horren pilotaje horretan parte txikitxo bat eukitzeko. Baina nik ustot arrasate horrek esen garela hor bakarri geratu. Nik ustot proiektu honek, proiektu intergenerazional honek, eruen bidiela urrin hau, hezkuntza zentro danetara, auzo danetara, adintarte desberdinetara, auzogune desberdinetara, zentro guztietara, eta horretarako baliabideak eta begidera da eruetia, eta batez baliabideak eruetia oso importantia da ate honek zabaltzeko. Eta horrez gain, ditugun espazio komunak
espazio komunak sortu eta ditugunak berpiztu edo bizitxasuna emon behar jakie, gehien bat, arrasaten baditxugulako lekuak, ez? Kultura, ariketa fisikoa, mugimendua, beste mugimendu batzuk bai aurrera eramateko espazioak baditxugu, eta horrei begirada intergenerazional bat emon behar jakie, harreman horrek naturalki sortzeko. Eta hortaz aparte, bizipozen be, hainbat ate zabaldu ditugu, eta horreitako asko arrasaten izen die. 21 urtekin adierazi genuen, pertsona nausisekin lan gure genula, seginen Euskal Herriko ate desberdinak jotzen, udaletxetako ate desberdinak jotzen, eta batzuk zabaldu zituzten euren atiak, arrasateko udala bat izen zan, eta geroztik proiektu desberdinak eroman ditugu aurrera, Euskal Herriko proiektu eta udal desberdinetan. Horrez gain, enpresetara bebai joan ginen, enpresei bezaten, rol importante bat daukotzu gizartean, eta jubilazioan kontua, bebai garrantzitsua da, eta enpresak bebai hor begirada jarri behar dozue. Eta, 8 enpresak aldatu daue euren ikuspuntua, eta aldatu daue euren begirada, eta zidie jubilazioarako trantsizio programak aurrera eramaten, eta hortek 4 arrasatekoak dira. Enpresa sozial batek edo proiektu sozial batek bere egoitza behar dau eta bere bulego bat, ez? Eta kasu horretan naiz dago bizi asmori gabeko kooperatiba sozial bat izan, guk enpresa teknologiko baten egon gure genuen, eta hasieran etzan gure lekua, baina zabaldu ginen garaiako atiak, eta hori lortu genuen. Eta, jubilatuen elkarteetan, esatea, gauzak aldatu behar diela, irudia eta ikuspegi aldatu behar dela. Emakumeen presentzia oso importantia dela. Eta dinamikak aldatu bidiela esateko, ate asko zabaldu bidie. Eta hortan gabiz arrasaten, 4 jubilatuen elkarteen aldaketa eta transformazio prozesu horretan bide lagungako izaten. Eta dana dela, lan handisa dugun dion itxeko. Emakumeak falta die batzordeetan, jende gaztea, hau da, jubilatu berri gazteak behar die batzordeetan, eta erreleboa behar da batzordeetan. Osea, sarri aldatu bidie batzorde horreik. Así que, badakitzue. Gure bozue aldaketako parte izan, nima zaitxezia, ate asko da zela alde horretatik zabaltzeko. Nik uste dut gizarte inklusibo intergenerazional bat, adinkeriari gabe, eta berdintasunean oinarritutako bat sortzia danon kontua dela, danon esku dauela, danon lana ezinbestekoa dela. Así que, jarraitzu daigun, danok bakoitza berian, baina danok elkarrekin lanian, ate berrixak elkarrekin zabaltzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ider. Eta azkenik, kulturgintzara salto ingo dugu. Igo dadila mesedez Maria Osez, kulturgile eta artista, eta Arrasateko Miau Estudioaren sortzaileetako bat. Zurea da hitza. Uste dut, argi gelditzu dela, Arrasaten badakigula atiak zabaltzen, aurretik aipatu dien arlo horreitan danetan, eta baitza kulturan be, jakina. Historia oso aberatza dauko kulturan, eta herri honek emunditzu hainbat eta hainbat kulturgile, baina ez dakit pentsetan jarritxa, izen horreitako zenbat ez dien izango gizon musikari izenak. Garrantzitsua da, zelan ez, izen horreik buruan eukitzia, baina aurrera begira eta atiak zabaltzen jarriko garen honetan, kulturan ate horreitatik forma, neurri eta itxura danetako pertsonei atia zabaltzea usteot oso garrantzitsua dela. Bestela, kulturak ez daukolako zentzurik, bizitzak zentzurik ez daukon moduan, aniztasun hori kontuan hartzen ez badugu. Zabaldu deigun atiak, beraz, bi zentzutan. Parez-pare zabaldu eta haundi-haundin musikaz haratau herri honek badaukolako zer kontatua eta ez gutxi. Zabaldu daigun atiak eta lehiuak, tradizioak aixia ardaixen apur bat, eta bete ditzagun hormak eta holtzak kultur adierazpen berriz. Literaturaz, poesiaz, antzerkiz, komikiz, filmez, dantzaz, murales, bertsoz, fanzinez, drag ikuskizunez, kabaretez, eta deskribatzen zaiak dien adierazpen horreikin daneikin bebai, ze dandanak dauko balizua hemen eta dandanak gehitzen dotza kulturai, xarma eta berezitasun hori. Aipatu dozue bebai, Arrasaten badakigula taldian lan itzen, eta uste dut hori kulturan ezinbesteko balio bat dela, ze elkartuz eta elkar babestuz bakarrik lortuko kultur ekosistema indartsu bat, funtzionauko dauena, askotarikoa eta erakargarrisa izango dana.
Gogoratu kultura txikina, autogestiono bat eta kolektibua dela, honei danai hobatzen dotzana eta hortik sortzen diela etorkizuneko proiektu handixak. Beraz, zabaldu deixoguna tia, euskerazko kultura zabal bati, disiplina danak barne hartuko dauena, eta identitate danei leku ingo dotziena, eta baina ate horreik zabalduta, importantia da bebai, akordetia danok elkartziaz, Arrasateko arresi eta ate honein danen inguruan, kultura sortzia bezain importantia dalako, ura ikusi, entzun, sentitu eta batez be ondo zaintzia. Osake, eskerrik asko. Eskerrik asko, Maria. Hitza beraiei eman diegu, baina badira Arrasaten makina bat eragile, elkarte, pertsona, ateak zabalduz jarduten dutenak etengabe. Horren esentzia islatzen saiatu gara bideo labur honetan. Arkuak eta ateak garenaren ikur dira. Mendeetan barrena, gure historiak eta ametsak igaro dira bertatik. Gaur egun, zabalik jarraitzen dute. Bideak irekitzen, herritarrak saretzen. Arrasaten, ate berriak zabalduz jarraitu nahi dugu. Bertatik igarotzeko, jende saiatua eta saiatzen dena. Bidegileak eta bidea egiten duten herritarrak. Euskaldunak eta beraien konpromisoz euskaldunak izan nahi dutenak. Ateak zabaldu nahi dizkiegu, elkarlanari eta bakoitzaren izaerari. Dragoi magikoei eta errealitate gordinari. Nagusien jakinminari eta txikien ilusioari. Horrelaxe bizi nahi dugu Arrasaten. Ate berriak zabalduz. Eta bukatzeko, herriko elkarte handienari emango diogu hitza. Gu guztiok ordezkatzen gaituenari, Arrasateko udalari. Marka berri hau, udalaren irudi berria izango baita hemendik aurrera. Ze erronka berriri erantzuteko etorriko da marka aldaketa hau? Maider Morraz, alkatea, zure txanda da. Zalde ondan ongi etorriak, eragileak, herritarrak, kooperatibak, elkartiak, pozik nauz, ikusten da gainera irudia oso ondo, ez? Ikusten da marka berrisa justo portaloiarekin nahiko ondo kokatuta, eta azkenian ate asko daukagu, baina, bueno, esalike bera dela gure kutxunena, ez? Ero kutxunenetarikoa. Orduen, bueno, oso pozik nau, eskerrik asko guzti hau organizatu dozuenei, eta baita marka hau sortzen, parte hartu dozuen danei, bai? Bueno, gaur hemen aurkezten ari garena, ez da ikusi zuen bezala aurkezpen soil bat, guretzako mugarri bada, bide berri baten hasieria, ez? Marka bat aurkezteaz gain, denona izango dan proiektu komun baten, ero komun bati ateak zabaldu nahi dizkiogu. Zuetako batzuk galdetuko duzue, eta zergaitik orain, zeratik da oin momentua. Bueno, erantzuna oso argizia da. Momentua heldu da, Arrasatek eta Arrasateko herritarrek beiren burua beste modu baten aurkezteko. Guzti hau, zuekin, elkarlanean egin nahi dugu. Marka hau ez da soilik irudi bat, ez da logo bat, ez da kanpaina bat, ez die kolore batzuk. Gure geukena da, marka hau tresna bat izatea. Tresna komun bat, danona izango dan baliabide bat. Eta danok, elkartiok eta herritarrak gure itzen dugun marka bat izatea gureko geuke. Baliabide bat, tresna bat, danok erabiltzeko tresna bat. Guztion artean partekatzeko, arrasatear guztiak saretu, elkarlana bultzatu eta etorkizunari. Danok batera, ate berriak zabaltzeko. Zergaitik ate berriak zabalduz. Bueno, nik uste dut gure ibilbidearen espilu nahiko zintzua dela ate berriak zabalduz esaldi hau, ez? Begirada ausart bat ematen dutzo herrixari, ez? Eta ate bat zabaltzen dugun bakoitzien, ez? Ate berri bat norberak bere bizitzan edo eragile edo elkarte bezala zabaltzen dauen momentuan, ausardia punto bat eskatzen dau, ez? Ate berri batek zabaltziak. Hor dau ekintza bat, dau prestutasun bat, eta dau irekiera bat. Eta hori islatu nahi izen dugu esaldi honekin.
Arrasatek badaki eta jakin dau atiak zabaltzen. Historia luzia eta bizizia da guria. Industria arotik gaur egungo digitalizazioa arte egindako jauzia ez da izen makala. Ate asko itxita topau ditugu eta itxi digute, baina makina bat ate zabaldu ditu herri honek. Eta irekiera horretan, berrikuntzari eta ikasteari ateak zabaltzea gureko geuke etorkizunien. Horregaitik, lelo honek balio sendu batzuk irudikatzen ditu nire ikuspuntuan. Alde batetik, ausardia, beldurri gabe etorkizunari begiratzeko ausardia. Irekitasuna, besteekin elkarrekin lan egiteko eta gauza berriak ikasteko irekitasuna. Aukerak, askotan ikusi ezinak direnien, ate bat zabaldu aurretik, baina gero asko erakusten duzkuenak. Eta batez be ilusinua. Ate berri batek zabaltzen dozunean daukon postasun hori, izen deixela gure herriaren motorra. Eta batez ere, elkarrekin Arrasate eraikitzeko borondatia eta gogua. Hori da, ni gurotena, lelo eta marka berri honekin. Udalarentzat baitza, marka hau ez da marka soil bat, jarrera bada. Gobernantza ulertzeko modu berri bat. Herritarren eta eragileen ideiak, beraien ateak zabaltzeko, haien ekimenak tokia izan behar dute, eta haien espazioa behar dute. Ez gara herria espadauz. Ekimen, zuek ondo esan duzuen bezala, zuekin, zuebarik ez dau herririk eta ez dau aterik zabaltzeko. Horregatik ateak irekitzea da lankidetzari bide bat ematea. Herritarren ahotsa eta sormena kontuan hartzea. Aldi berean, marka honek udalaren bi ardatz jarraitzen ditu. Berrikuntza soziala eta berrikuntza ekonomikoa. Arrasate Arron bizi kalitatea hobetzeko eta Arrasate atsegina eta inbeste urteetan borrokatu dugun Arrasate justu bat edo justuago bat sortzeko ekimena. Gure ustez, benetako erreferente bihurtzea ez da soilik egindakoaz harro egotea, eta gauza asko dauzkagu harro egoteko edo harro izeteko. Baizik eta etengabe irekita egotea, ideia berriei, proiektu berriei eta batez ere elkarrekin eraikitzeko borondateari. Ate berriak eraikitzen jarraituko ditugu bai, oinarri sendoak dituzten ateak, danok batera, herritarrak, eragileak eta udala. Eskerrik asko, eragile eta herritarrei eskerrik asko zuei, batera hasi ditugun proiektu guztietan bidelagun izateagatik. Eta azkeni bukatzeko, gaur hemen bilduta gauden guztion artean ate berri bat zabaltzen ari gara. Gura ero ez, ate berri bat zabaltzen ari gara marka berri honekin. Guztion artean. Arrasate berri bat irudikatu behar dugu. Esan bezala, ez da marka berri bat soilik. Arrasate berri bat irudikatu behar dugu ate berri honekin. Ausardiaren kontzeptua kontrastatu nahiko neuke. Arrasate oso ausarta izan da bere historioan, oso ausartak gara, eta ausardiaz egiten dugu aurrera. Horregaitzik, dano batera, etorkizuna eraikitzen jarraitzuko dugu, ate berriak zabalduz. Eskerrik asko, Maider. Gaurkoan, ez da ekitaldi huts bat izan. Sortu dugun marka Arrasatear guztion elkargunea izatea nahi dugun moduan, gaurko atzaldia be, elkargune bat izatea nahi dugu. Horregatik, oin Karenen musikan laguntzaz, lunch txiki bat egongo da, fotokola, umiendako jolasak, eta han inguruan oparitxo batzuk be banatuko die marka berrixakin. Gure aldetik, eskerrak ematia besteik eskako gelditzen, Anei, Martai, Arrasate musikaletik, Arrasate Arron ordezkari moduan hemen gainien berba indozuen danoi, eta zuei hemen egotiagatik. Kontakizunean esan dugun bezala, etengabe berrasmatu beharko dugu gure herria, Arrasatear diren eta izan nahi duten guztientzako ateak zabaltzeko. Halaxe jarraitu nahi dugu Arrasaten, ate berriak zabalduz. Eskerrik asko.